Ateioka dugu Durangoko azoka, kontatuko dizuguna jakiteko modukoa da. Durangokoa Euskal Disko Liburu eta Barren azoka da, baina baita kulturzale askoren topalekua ere. 1965ean antolatu zuen lehen aldiz frankismo betean Gerediaga elkarteak euskal kultura auspotzeko asmoz. Lehen edizioak Andramariko Elizpean egin ziren 2003az geroztik Landako erakustazoka dugune nagusia. Euskal Liburu eta Disko azokak 50 urte egin zituenean da marka jaio zen. Durangoko azoka izena hartu zuen ofizialki liburu eta diskoetara mugatzen zuen deitura atzean utzita. Urtero artista batek du afixa orokorra egiteko ardura. Marta Cárdenas, Jose Luis Dumeta, Nestor Basterretxea edo Christine de Echeverri izan dira besteak beste kartelegile. 1982an azokaren testuinguruan argitaratu zen Euskaldunon egunkaria kazetaren lehen alea. Hala zioen lerroburuak, gaur irekiko ditu ateak Durangoko 25. azoka. Garaian garaiko aurrerapen teknologikoen lekuko ere izan da. Piniloaren arotik kasetera eta hortik CD-arenera. Lehen CD-ak 1987an iritsi ziren azokara. 2018tik ona Durangoko azokak 15.000 euroko sormen beka bat ematen du urtero. Besteak beste, kainakaik eta bainolet ikusentzunezkoak irabazi dute.